Berlineko mendebaldeko aldirian dagoen kale aberats eta lasai hau orban beltz bat da Alemaniako memoria kolektiboan. 1939an Hitlerren erregimenak Espainia izena jarri zion, besteak beste Gernika bombardatu zuen abiazio naziaren omenez. Elkarte memorialistek urteak daramatzate egoera hori salatzen. 1980ko hamarkadan udaletxeak onartu zuen kaleko bidegurutze honi Gernika plaza deitzea, bombardaketaren biktimen omenezko keinu xume bat, baina etorbidearen izenak bere horretan jarraitzen du. Egun, kontserbadorek gobernatzen dute Berlinen eta argudiatzen dute etorbidearen izen aldaketak nahasmen administratibo eta burokratikoa ekarriko lukeela oso luzea delako. Hasiera batean saiatu ginenean, oraindik oso zaila zen izenak aldatzea kaleei. Gaur egun, kale bat baino gehiagori aldatzen ari zaizkie izena. Saiatzen gea esplikatzen zergaitia, jende asko pasatzen da hemendik, baina ez du begiratzen. Horregatik uste dute ordua iritsi dela izen hau ere desnazifikatzeko. Izen fascista bat da. Baina ez dut ustein erresa izango denik.